Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, atzo ez dakit norbaitik aipatu zizuen, baina udaberria hasi zen eta horrekin batera lore koloretsuak atera dira, eguraldia polita da. Bueno, lasai, lasai. Guk oraindik gaur behintzat 2 orduko saioa du gaurretik eta zuia ospakizunetan zabiltza. Aizu Julen, baina udaberriaren lehen eguna jende asko koraipatzen du. Erdialdeko Asian, Balkanetan, ekialde ertainean eta munduko beste eskualde batzuetan Nouruzaren nazioarteko eguna ospatzen dute. Nouruz zoriontsuak. شبان سیاه بر تو نوروز باد Antzinako jai tradizionala da, udaberriko ekinozioaren egun zehatzean ospatzen dena. Udaberriaren hasierarekin negu batek ere ez duela betirako irauten ospatzen dute, edo gauza bera izango litzatekeena, gaitz bat ere ez dela betiko. Urtaro aldaketarekin zerikusia duten ospakizun guztiek bezala, Nouruzek lurraren emankortasuna ospatzen du. Berriro ereiten hasteko garaia iritsi dela eta bero egunak itzuli direla. Beraz, ez nindoan bideokerretik saio asterokoan, ezta? Udaberria, eguraldi ona, argia, loreak eta kolore biziak. Ez, ondo ari zinen hemen udaberria, eta hego hemisferioan udazkena hasi dira. Eta urteko urtarorik koloretsuenak direlako, gaur nazioarteko kolorearen eguna ere bada. Epa! Kolore, kolore, da gustu guzia Denontzaren ez dira berdina Kolore, kolore, da gustu guzia Azterlan eta ikerketa berrien arabera, kolorek eragina dute pertsonen emozioetan, jarreretan eta erabakietan. Ikerketen arabera, besteak beste, zoriontasuna, berdea, urdina eta zuriarekin lotzen dituzte. Sormena, horia. Urdina berdea eta zuriarekin. Produktibitatea, urdina morea horia grisa eta zuriarekin. Eta estresa, grisarekin. Ez dakit nik ala ikusten ditudan, baina tira, ikerketeko hori badiote, hala izango da. Nazioarteko egunetan sartu garela, nik badut beste bat. Gaur, arraza diskriminazioa ezabatzeko nazioarteko eguna da. Guztinez egin zuen mundua, lurraren koloreak. Herritxoen forma hartu zuen, eskutan oreak. Zapi berdeak eta zapi moreak. Herririk herri. 1966an Nazio Batuen erakundeak egun hau hautatu zuen, 1960ko martxoaren 21ean Sharpevilleko sarraskian oinarrituta. Egun hartan, Hego Afrikan, apartheidaren erregimenak Sharpevilleko sarraskia eragin zuen. Herritar beltzen mugikortasuna mugatzen zuten legeen aurkako manifestazio baketsuan zebiltzan herritarrak eta komisaldegi kanpora joan ziren. Poliziak tiro egin zuen eta 69 lagun hil eta 180 zauritu zituzten. Sarraskiaren berriak azkar zabaldu ziren, eta protestak areagotu ziren herrialde osoan. Horregatik da gaurkoa arraza diskriminazioa ezabatzeko nazioarteko eguna. Mundutxoak ditu, munduak herri asko baldi. Gara iantzekoan, baina munduko beste herrialde batean ere efemeride garrantzitsu bat dugu. 1963ra joango gara. Gaurko egunez, Ameriketako estatu batuetan hain ospetsua izan den Alcatrazeko espetxe federala itxi baitzuten. Alcatraz beste espetxe federal batzuetan etengabe arazoak sortu zituzten presoak sartzeko diseinatu zuten. Azken baliabidetako kartzela batzen. Bertan, errehabilitaziorako itxaropenik ez zuten kriminal txarrenen artean okerrenak egon ziren. Preso gehienak banku lapur ospetsuak eta falsifikatzaileak ziren.
rato barras, cansado de fiar, hoy vine a cobrarlas. Escapó de mis fantasmas, like Pac-Man, desde los tiempos del North Face y las Air Max. Y ahí van, con los andares de Batman y con el corancito pidiéndome calma. Tengo una deuda con el karma y una musa que trabaja de noche en las Ramblas. Tengo miles de taras, complejos y traumas. Espetxeak ospetxarra lortu zuen hasieratik, Ameriketako presondegirik zorrotzena eta beldurgarriena zela zioten. Preso horiek sarritan salatu zuten basakeriezko ekintzak eta baldintza ankerra jasan zituztela eta haien osotasuna arriskuan jartzen zela. Irla batean dagoen presondegi honek istorio asko gordetzen ditu. Adibidez, bertako guardiek esandakoaren arabera, 36 presok 14 esaldi saiakera izan zituzten, baina ez zuten inoiz lortu ihes egitea. Beste istorio asko gordetzen ditu, baina gaur ezin dena kontatzen hasi. Hala ere, badakizue ziurrenik non topatzeko aukera izango duzuen? Ez dakit. Ba horrelako istorio asko biltzen dituen, edo egunerokotasuneko izkamizkak biltzen dituen sare sozialean, Twitterren, hain justu. When it started up, the Twitter, I said that this is it, I've had enough. Cause like, I've only been on Facebook for a month, and we just got rid of my space. Finally. You tell me that I should be signing up. Maybe it's the latest way for hooking up. Really? You sure it just won't be gone in a month? No way, it's texting, it's blogging, it's Facebook, but better. 2006ko martxoaren 21 San Franciscon Twitter sortu zuten. Microblogin webgune honek ospea irabazi du mundu osoan, eta 500 milioi erabiltzaile baino gehiago dituela uste da. Egunean, 65 milioi txio sortzen dira bertan, eta 800.000 bilaketa eskaera baino gehiago egiten ditu egunero. Batzuek asko maite dute, beste batzuek gorroto, sarea ikamikaz beteta egoten da ia egunero, baina albisteak zurrumurroak edo beste milakak gauza topatu daitezke bertan. Nik gaur mundu egun bat dela ere irakurri dut bertan. Gaur Down sindromearen mundu eguna da. Kondizio edo nahaste kromosomikoa Down sindromea 21. kromosoman alterazio edo material genetiko gehigarri bat agertzen denean gertatzen dena, desgaitasun intelektuala sortuz. Gaurko egunaren helburu nagusia da pertsona horiek duten balioaz kontzientzia sortzea. La sala con buena compañía, instrumentos preparados, arranca la melodía. Vamos bien, mirando alrededor, para que nadie se pierda y salga bien esta canción. Nos gusta ensayar y dar fuerte al tambor, con los saxos soplando y moviendo el corazón. Somos la banda Mochila 21 y venimos a... Nik ere beste nazioarteko edo mundu egun asko irakurri ditut gaur, baina ezin ditugu denak aipatu. Eta beraz, hasi beharko dugu, ezta? Bai, hasi egin beharko dugu. Gaur, Unai Elordik adimen artifizialaren mundura eramango gaitu eta beldurtu egingo gaitu. Urpean ere ibiliko gara, Fimasub nazioarteko itxaspeko zinema zikloan barrena. Akaitz Sarasolak eta Aintzane Kortajarena gaztainaren inguruan egiten ari diren ikerketaren berri emango digute. Ba, has gaitezen. Martxoak 21 ditu, eta aste artea da. Zuekin, June Romatet Ibarguren. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta gure atxona maitea, Julen Goikoetxea horregozo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ni Goiuri Ezeiza Arandian nauzue, urdurin nago, eta hau, bigarren kafea da.
Bueno, Txatean hasi dira galdezka, Aitona zergatik. Kontatuko diogu June. Vale, bai. Joan naiteke? Guk Aitona deitu diogu gaur, baina maitasun osoz, begirunez eta hoxe, kariñotik. Bai. Ez erretu, Julen? Ez. Hori Gorka, Julen gure Aitona txikia delako, besterik gabe. Ez dugu dena kontatuko. Ongi etorri, bigarren kafera bideatez, gaur bigarren kafeak 554 du, martxoak 21, arratsaldeak 16 eta 16 segundu, ordulariak gezurra esaten ez badit, beraz eskatu desio bat. Ez dakit araua horrelako izaten den, baina nik erabaki dut baietz, hasi que eskatu zuek desio bat. Eta bitartean maite dutak pentsatuko ditugu. Iraunkorra den ezer Zergatik askatzen nintzen gora pilotan Oreka aurkitu nahian zora biotan Obeditut hitzak utzi izkilotan Tintarik geratzen ez bada pozaren estilotan Niri kolokan Ba hori, maite dutekin hasiko gara, eta gaur June hasiko da. Bale. Gaur ere. Gaur ere. Oidaka ezkerran egotea, bez? Hemendikan azten zazte denak ezakit zergatik. Bueno, oiana xertzen denean hor esaten du, ez garela, behar leku zaldatzen denean, beti berari egokitzen zaiola. Bueno, nola, ni berekin nago makoitzen beha dagoen hemen, beha tokatzen zaio. Nire maite duta da, igual txorradita da, baina, zuri tontakeria, bestei tontakeriak irutuko zaizkien gauza, baina pertsonari berari segurtasamuna ematen dioten, ez dakit deitu errutinak edo... Ohiturak. Bai, ohituratxoak, bai dela partido batera beti galtzerdi berdinak eramatea edo lako gauzak, zenik adiez hori daukat. Nik beti partidoak jokatzen ditut galtzerdi mota berdinekin, dia el grito kuadroa daukaten galtzerdi batzuk, eta partido txarra bat dimakat, urrengoan beste kuadro bateko galtzerdia jazten ditut. Baina beti artelanak? Bai ditut, bost pare artelan ezberdinenak eta olakoak. Eta bai partido bakoitza hasi baino lehen, txoko lala jokoa egiten dut ekipoko batekin, berdinarekin. Eta dia olako txorra gustatzen zaizkitenak ikustea jendeak ze egiten duen zatezula, ze tontakeria, baina bai emate dizutela segurtasun pixka bat. Ona. Jarri parez pare, baina izan gabe bikote deituko diren bi bakardade Eta Julen, zuk zer maite duzu? Zerbait maite alduzu? Ez, gaur heiter etorri delako diot. Ondo izan? Bihar arte? Ez, badakigu baietz. Gaur hater, beste hater izaera horrekin jarraituko dut. Duela aste batzuk izan genituen hemen bigarren kafean, Donostiako etxe bizitzaren arazoaren inguruan lanean ari diren bizilagunekin plataformako kideak, eta beraien webunean ikusi dutan lerroburu bat irakurriko dizuet, dagoen bezala. Gutxienez 3.375 gazte joan dira Donostiatik Buruntzaldeko eta Oarsaldeko herrietara bizitzera 10 urtean. 2010 eta 2020 urtea arteetan egindako ikerketa edo 10 urte horietako datuak dira. 18 eta 34 urte arteko gazteen bizileku aldaketa erregistratuak aztertu ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta Donostiatik nik esango nuke, joan behar izan duten, ez? Ziurrenik galdetuko bagenie non bizineko luketen, eneko goiaren esaldi famatura gogoan hartuz, ez? Esango lukete beraien auzoan bizineko luketela, noski baietz bizineko luketela, eta bizitzeko eskubide izan beharko lukete gainera, baina, aipatu ditugun 3.375 gazte horietatik, asko, Astigarra gara, Errenteriara, Hernanira eta Pasaiara joan dira, Oarsoaldera eta Buruntzaldera joan behar izan dute, eta datuen diote Errentirara adibidez, June, 882 Donostiar joan dira 10 urtean bizitzera, ezagik somatu duzuen hori? Nik bai nabitu ditutela, segun ze espaziotan bai daudela gazte batzuk esatezun hau, nondik, ez zaitut ikusi orain arte, edo bai horrelakoak, diez badakagulako orain dela gutxi ezagutu dugun persona bat Zumaiatik etorri dena. Eta konturatzen hasten zen ikustet garai hontan bai ambiente bat tabernako ambientetan eta konturatzen zenean jendea ez dela herrikoa. Hori ez, datu hori, 3.000 eta 400 gaztek joan behar izan dutela Donostiatik inguruko herrietara bizitzera baldin eta beraien bizitza proiektu bat garatuko baldin badute, eraikiko baldin badute. Eta asko oraindik ere asaldatu edo egiten dira, ez? Donostia turismoari erabat eman da, eta bertakoari begira egon beharran kanpokoari erabat begira dagoen hiri bat dela esandakoan,
baina nik uste dut horrelakoei kontra egiteko edo horrelakoen aurrean erakusteko gauzarik onena datuak direla, eta datu hau behintzat, beraien kabuz hitz egiten dute. 10 urtean, 3.375 gaztek, 18 eta 34 urte bitartekoek, Donostiatik joan egin behar izan dute, bizitza proiektu bat erakikoa dute. Tic-tac, las 6:23, verso libre, verso suelto. Tic-tac, las 6:26. Begira, gaur poesiaren mundu eguna ere bada, ipatu ditugu ezagitzen bat mundu egun dagoeneko, gaurko eguna garrantzitsua dela dirudi, baina poesiaren mundu eguna da, eta nire gaurko maite duta da, ez poesiare asko maite dut, baina zehatzago, maite ditut poesia diruditen abestiak. Eta nik musika entzutea gustoko dut, baina bereziki letrazalea naiz. Niri abestiak gustatzen zaizkit orokorrean letren gatik. Eta ez hainbeste tonu aldaketa, melodia, hori Maialen Teiabideri uzten dizkiot horrelako kontuak, nik ez baititut oso ondo kontrolatzen, baina letren gatik gustatzen zaizkite bereziki. Saioa hasi dugu Gartxotek eta Odei rap abeslari handiak egindako Galduinon abestiarekin, Gartxotek Gau proiektuarekin atera berri duen diskotko abestiarekin, letrak zoragarriak iruditzen zaizkit, ze bai Odei eta bai Gartxot badira bi pertsona garrantzi asko ematen dina hitzei. Eta orain entzuten ari garena, 5 eta 21, Untza eta Julieta Benegasena, kanta honetako letra Ekaitz Goikoetxeak egin zuen, eta Ekaitz Goikoetxea iruditzen zait letren maixuen artean maixu, eta hori poesiaren eguna baliatu nahi nuen, zoriontzeko eta esateko maite ditu dela, borrelako letra egiak. Eta 8 izan baino lehen jarraitu egin beharko dugu saioarekin, ze zozketa dator. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ze zozketa daukagu? Badakizue? Bai, badakigu. Badakizu? Bai. Ez da izango musikarekin zerikusia duena? Bai. Bada? Bai. Ai. Egingo du gorrela, bai edo ez erantzuten dena. Sarrerak, martxoak 24 eta 25. Martxoak 24 Azpeitiako San Agustin kulturgunean, eta martxoaren 25ean Horeretako Lekuona fabrika. Hori da. Atzo irakurri egin nuen, eta nahastu egin nintzen, gaur irakurri gabe, ondo esan dut, horrelako gara. Bueno. ETS-ren kontzertuak 2 egunetan, Azpeitian eta Horeretan, eta bertara egun bakoitzerako sarrera bikoitz bat dugu zozketan. Zer egin behar da horretarako? Egin behar da, guk musika kendu dugu, isilik hementxe gaude, isilik ez, baina horrelako zerbait, entzun adi, ze abestia zein den asmatu behar duzu, Zure ispilu aurrean, gezur bat naizagian. Zuretzat ez naizela badakit. ETS taldearen abesti zati bat entzun dugu. Hori da. Ahotsa bakarrik utzita, Inigo Etxezarretaren ahotsa bakarrik utzita. Bai. Eta orduan, gure entzulek egin behar dutena da, ze abesti den erantzun, aldutela asmatu, zozketan sartu nahi badute, eta erantzuna, naiz irratiaren WhatsApp zenbakira bidali, 644-639-299. Berez esango dugu? Bai, baina beste modu batera esango dut. Nola? Ze jendeak batzutan, binak esaten ditu, besteak irunaka, eta zu ohitzen bazara modu batera, bestea arrotza egiten zaizu. Beraz, nik bazpada ere esango dut. 644-639-299. Ufa. Ze kaltea egiten ari. 644-639-299. Ze arazo moderno ditu. Badezpada, berriro. Zure ispilu aurrean, gezur bat naizagian. Zuretzat ez naizela badakit. Horixe, balin badakizu, zea bestidan, 644-639-299 zenbakira. Eta horeretarako sarrera tokatzen zaionak, akaso Junerekin topatzeko aukera izango du, uste du, bazoaz, ezta? Bai, horre gongo naiz. Horixe, zuen zaio egongo da June. Bagoaz aurrera.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Betetzeko utxune bat, horixe somatu dute Aintzane Kortajarenak eta Akaitz Sarasolak. Gizarte antropologiako graduko ikaslea da Kortajarena eta nekazaritzako eta basogintzako gradu bikoitzeko ikaslea Sarasola. Gaztaina garrantzitsua eta oinarrizkoa izan da gure gizartean eta zuaitz eta elikagai horren inguruko oso lan gutxi zeudela jabetu ziren. Erabat anzturan erori aurretik, gaztainondoaren etnografia bat Tolosaldean proiektua martxan jartzera erabaki zuten eta egitasmoak Barandiaran ikerketa beka jaso du. Funtsean, gaztainondoaren kultura eta hori barnebiltzen duenaren azterketa bat egiteko asmoa dute. Euskal Herriko historia aurre arkeologia eta antropologia etnografiarekin zerikusia duten lanak bultzatzea da aipatu dugun Barandiaran ikerketa bekaren helburua. 2023ko deialdira aurkeztutako 9 lanen artetik Kortajarenak eta Sarasolak ondutako aukeratu zuen epaimaiak eta hitz hauek erabili zituzten arrazoitzeko. Proposamen guztien artean, hoberen garatua dagoen proiektua da, diseinuaren, helburuen, hipotesien, metodologiaren eta bibliografiaren aldetik. Talde gaztea izan arren, ilusioz beteta dagoela ikusten da. Zeu ere, argiaren aroan gaude, deiegin didazu, zubi ondoko. Eskuartean duten proiektuaren inguruan hitz egiteko, bigarren kafera gonbidatu ditugu Aintzane Kortajarena eta Akaitz Sarasola. Beraiek azalduko digute zertan datzan, egitasmoak eta nondik sortu zitzaien ikerketa lan hau egiteko ideia. Arratsaldeon eta ongi etorri bioi. Arratsaldeon. Bueno, hainbat ikuspuntu eta hainbat helduleku ditugu gaiaren inguruan, baina lehendabizi utxune bat aipatu duzue gaiaren jatorrian. Ze utxune? Utxunen kultural bat ez azkenen gaztaina izan da gure kulturan eta gure gizartean denbora luzez oso garrantzitsua izan den jaki bat, eta ez bakarri gaztaina ondoa bebai zuaitza bezala. Gauza etekin asko eta ion bizidun bada, eta oso garrantzitsua izan da, eta modu askota aportatu igu guri gizarte bezala, eta kulturalkide baita azkenen horrek bere arrastu utzi du. Nik aipatuko nuke Aintzanek esan duen aparte, gaur egun dena etekinetik ikuste deu, eta gaztainondoak etekin asko eman dizkio, gaztaina fruituaz aparte gizakiari, baserritarrari, orbela, egurra, mila saskigintzarako egurra, 1000 gauz, baina atzo persona batekin hizketan haitu ginen, ikerlari batekin, eta beak uste hitz klabe bat esan zulata da. Gaztainondoa eta basoa generalen euskalduntza totem bat izan da. Orduan, aspaldi galdutako sinesmen batzu daude hor, batzu gaindiken zeharka o zuzenen aiatu zaizkiguna gure gana, eta gure asmoa da pixkat hoi jorratzea. Eta beste aldetiken, dao gaztainan etxea, makean, iparralden, eta hoi gestionatzen duen, kudeatzen duen pertsonak, esaten du Euskaldunek Gernikako arbola gurtu beharrean gaztainondoa gurtu beharko genukela, gaztainondoa izan delako gure ama, gure inudea. Eta nik uste, bi esaldi horiek totena eta bezgoain esan deten esaldi horreko ondo barne biltzen dutela guk nahi deun nahi lortu. Gaztaina zer izan dan erakutsi eta gaztaina zer dan gaur. Askotan aritu gara mitologiaren inguruan Juan Ignacio Artxoagarekin gurean eta euskal kulturan eta mitologiak izan duen pixuaz. Orain oso bogan dago, Irati filmak ekarri du mitologiaren, bintzat pertsonaia batzuk ekarri ditu eta papatean konturatu gara, hor krizautasunarekin izan dako talkarretan baginela zerbait herri bezala. Baina beste unibertso totemiko hori bada, naturarekin askoz lotuagoa, gizati hartu gabeko unibertsu totemiko bat, eta pixka bat akaso galduen duguna, aipatu duzu gaztainondoa bera, eta uste dut gure imaginarioetan ez dala oso ohikoa pentsatzea gaztainondoa bera dela, gure kulturaren eredu hori, Hor askotan
gu nita intzanekin deun hausnarketa bada, Euskaldun bati galdetzen baiozu zer dan basoa, zer dan natura, etorriko zaio aralarko pago muarratu bat, aritz bat, baino inoiz ez Gaztaina. Eta azkenen, guain dela 80 urte arte Gaztaina, bi hoiek baino garrantzia hundigo kolo landare bat izan zen, eta kultura hundigoa dun zuaitz bada. Non galdu da garrantzia hori? Nola zergatik gertatu aldaketa hori? Da kaso hori da ikertzen ari zaretena? Beste ikergai polit bat da, saiatuko geha lantzen da abordatzen. Gaztainondoak dauzke 3 gaitz gaur egun eta ikertzaile gehienak gaitz hoiei bizkarreratzen die Gaztainondoan kultura hori galtzeko arrazoi azkenen Gaztainondoak hiliten die gaitz hoiekin, eta Gaztainondoa hilda, kultura hoide hiltzen dela, irudikatzen da, baino gehien bat gizarte aldaketa horrek eman zuen Gaztainondoan den galera. Puntilla bat eman zion gaitzak, baino gizakiak guk elikadura aldaketakin, baso ustiapen aldaketakin, sinesmenen aldaketakin, totenismo galtzeakin guk hil genuen Gaztaina. Oida, niko jazmaratuko nuke eta ez da bakarrik gaitz horiek Gaztainondoa barkatu. Hiltzeuela baizik eta huldu iteue eta orduan garai baten ematen hastea kosmobizioan aldaketa bat, non zuaitzak eta basoa ja ez dian gurtu hitza, eta baino ez da bakarrik gurtu da, errespetatzen, eta akaitzek lehen oso ondo esan duen bezala, etekin ekonomiko bat bezala ikusteia, egurratea, mendia, zuaitzak kenduko diteu, mendia ganadua amateko, edo bestelako etekin ekonomikoa bideratuta asko esplotatzen edo hasten da, eta orduan kosmobizioa de baita aldatuitea, osea, mendia ez da bakarrik gutzako garrantzitsua identitarioki, mitologia aldetik, eta abar garrantzitsua izan den gune eta espazio bat, baizik oain bihurtzea gune esplotatu dezakegun gune bat bezala. Eta horrek azkenen guri pertsonalki guk hoi ulertzeko ikuspuntua guztiz eraldatzea, eta azkenen izurrit eta gaitza hauek zuaitzai erasotzeienen, lehen oitezian praktika kultura horiek igual. Zuaitza bizirik mantentzea zeukean, bazkenen mantenduz, adarrak gaizki zeudenak moztuta, ondo mantenduta ingurunea, hoi guztia galduitea, eta orduan zuaitza izurritekin ja haula dao, eta ez bazu mantentzen, ez bazea saiatzen guztiz galtzea. Horretikan ez da bakarrik kanpo eraginetik etorrian izurrite guztia hauek ez du erakatu zuaitza, baizik eta gude bai barrutikan kulturalki oire utzin deu gertatzea. Urteetan atzera eginda, asko eman digula esan diguzue, Gaztainondok asko eman digula, elikadura ipatu duzue hasieran, elikaduraren aldetik zer eman diguzue, akaso Gaztaina lotu dezakegu ez, gaur egun azken urteetan, goizean Inigo eta Bio komentatzen aritu gara ez, elkartzea bezala ez, udazkenean herri askotan egiten dira gaztaina jateak, edo etxe askotan ere izan da ez, ekonomikan honen dela urte asko gaztaina bildu eta familia bertan biltzea. Elikaduraren aldetik, lehenago ere, zer eman dio gaztainak? Gaztaina azkenen zan elikagai oinarrizko bat. Basarri askotan, guain dela gerra inguru hortan, da gerra ondoren de baita, egunero afari bezala jate zuten gaztainarreak, danbolinen, normalen, taloa eta esneakin. Hoizan gaztaina, egunero jan behartzan gauz bat, negua pasatzeko. Eta guk ikertu nahi deude baita, nola gaztaina urrin bilduta, nola mantentzen zen gaztainoi, martxoa, apirila, maiatza arte, inungo frigorifiko, inungo teknologia, ni I+D, eta ezerrez. Gizakiak urtetan sortutako jakituria eta ikusi eta observazioan bidez lortutako teknikan bidez nola mantentzen hori guztia. Eta oinarrizko jaki bat izan da, bai, azkenen, toki askotan ikusi daiteke vendimia bukaera ospatuitea, edo beste sasoi batzuk ospatuitea, eta usta hau gaztainena de ospatuitezan, eta orduan juntatzezian, azkenen usta bukatzezanen gaztaina kontsumite zituen, festa bat itezan. Erromeri bat, herri batzutan erromeri bat dago jasota erromeri nola itezien gaztainondoan usta bukatzezanen. Eta hortaz haratago de bai, gaztainondoak eukidezaken simbolismo horrekin lotuta de bai, beste dago oso errotuta
pixkat iezkortasunakin lotutako simbolismoa eta horrelako kordunde baita lotu izan dira, gaur egun gau beltza izan daiteken egunakin, harimen gau bazana edo dana de bai, edo eta beste egun puntual askokin. Azkenen, egunerokotasun jakia zan arren, gaztaina jateatik aratago zijoan esperientzia bazan. Hilekin komunikatzekoa, edo harimekin, edo arbasoekin, orduan, zeon mundu bat horren bueltan, gaur egun erabat galduta dauna, baino aztarna batzuk gehatu dina. Ari gara aipatzen ez, nolabait ere azken urteetan, galtzearen joera bat izan duela Gaztainondoaren kultura guzti horrek, aipatu duzue, etekin ekonomikoaren kontua, horralare gero belaunaldi nolabait ere transmisio ez bat ere ikusten da ez, galera bat egonda, ez dakit aipatu dugunaren ondori ote den, edo transmisio hori belaunaldi Gaztainaren kultura hori ez batek besteari pasatze hori nondik ote datorren? Ni oso tematuta nago kontu batekin, dala, Gaztainondoan kultura asko galdua, baina ez da galdu eta baita da transformatu. Osa, azkenen ez da, kultura honen ingurun zeuden ezaugarri asko eta praktika asko eta ekimen asko igual galdu india, baina azkenen iritsi zaigu guri baita pixkat, irudimen kolektiboan, simbologia puntu bat, azkenen leheno komendatu dezuna, denak, kolektiboki kontsumitzekoa, goixotasunen egun, puntu, asko galdua, baina inda transformatu baita eta gehatua oso azaleko maila baten eta oso kulturala eta oso puntita bat gutxinez gehatua. Izeberran punta ikusten dela. Eta nik uste hor lotu behar dela transmisio eza edo transmisioan muga hoi ulertzeko, elikadura oinarrizkoa izateagatiken pobrekin lotzezan Gaztaina. Eta orduan, pobren gauzak gizartea modernizatzen daneran, eta gizartea desarrollatzen o garatzen daneran, pobren gauzak atzea uzten die. Euskal Herrin gauz batzukin lortu deu, prestigio bat ematea, sagardoakin edo beste gauz batzukin lortu ematea, Gaztaina atzen gelditu da. Eta ni beti histori berdinak endu, eta histori personal bada. Nere amonak, lizartzakoak, Gaztaina jate zituen ezkonduzan arte, basarrin urtero jasotzen zituzten Gaztainak, zati bat etxien gehatzezan, da beste bat Tolosan azokan saltze zuten. Beste amona badauket, Aldezarren bizi izan da bizitza guztin, eta are Gaztainak inoiz ez ditu jan. Adin beretsuko die. Tolosa jeste zituzten Gaztainak norbait jango zituen. Tolosako pobrek. Orduan, nik uste transmisioen ez da baita dela gaitzak, elikadura aldaketa, sistema aldaketa bat, ikuspuntu aldaketa bat horri buruz. Goizaldeko ordu bia, Seilu hautsian azpian, matxo izan ziteken. Gaur negua da gazte izan, solik maitalek ez duten, bero gailuen. Agaitzek aipatzen zuen honen aritik badugu ez, Euskal Herrian eta batez ere, ohiturei, elikadurari, bizimodori dagokionez, akaso bi mundu ikuskeren arteko talka ez, kalekume garen ona eta menditarrago direna, edo nekazal girotik aritu direnena, ez, zure bi amonak batzu ontzat badu, poetikatik eta lirismotik Gaztainak erretzen jartzen zenean hantxe Euskal Herria plazako sarreran gizona negua bazetorrela urdangarine kantu honetan dion bezalaxe, eta besteentzako berriz Gaztaina etzen asteburuetan kaletik paseoan jateko jaki ez dakit privilegio dun hori edo pixkate ez dakit umei goxokiak ematen zaizkin moduan jaten zen hori, baizik eta sostengua zen bera ez. Eta kaso bi mundu horien ez dakit elkar ulertzean eta nahastean lagon neurri batean kulturari guztia, eta pentsatzen ikerketa honek ere eramaten zaituztela ez, non Gaztaina han kultura, ez direla kultura bakar bat, edo akaso bai, baina kultura bakar hori anitza dela ez? Guk azkenen de baita, ikerketa honen bitartez,
igual oain arte baita asko itzen dugu historia iragana, zer gertatua gaur gauden puntua iristeko, baina baita behatu behar da gaur egun zer daon, esan da bezala, gaur hor da olako, irudimen kolektibaten mantentzalako, eta garrantzitsua dela behatzea, eta zuk ondo esan dezun bezala, biak eukitzea, biak jasotzea eta ikustea. Zer gertatu da hemen, zergatik eman da hau, eta zein daiteke igual garrantzi berri bat emateko, gaur egun beste lehen zeukana igual ja gehiagi eskatzea da, lehen zeukan estatusa, azkenen inoiz ez zeukiko, gauza asko pasaien erdin, eta, bueno, testu ingurua oso desberdina da, baina azkenen pixka bat baita. Izan da, oinarrizkoa dan fruitu bat, eta zuhaitz bat, eta kulturalki oso aberasgarri entzeguna, eta esker honekok izan behar dugu azkenen, eta baloratu behar da nik ustetu guztia. Eta orduan gure asmoa baita da gaur egungo panorama ikustea. Jendeak nola gazteek, edo ez da gazteek bai, nola ulertzeue, zer da baientzat, nola kontsumitzeue, oso garrantzitsua da, ze hor bai ongo ala desberdintasun oso handia, eta bestelako hainbat, zehaz gehiago kurritzea izuakait. Ez, nik uste oso ondo ipatu duzula, eta hainitzen goatzen nola atzo Felix Muguruzakin izketan, esatezun, Euskaldunen tradizio bakarra, zala tradizio eza. Eta orduan guk uste, eta nire biamunan kasu horrekin debe oso gauza argia ikusten da, famili bakoitzako, ingurune bakoitzak bere kultura matizazio dauzke, eta guk nahi dugu hoi bildu, baina gaur egungo ikutu bat eman, da gaur egunen famili bakoitzetik famili bakoitza gaztaina nola ikusten den asko aldatuko da, famili batzutan gehatze, hasieran esan da bezala, gaztaina jateko famili giroko bilkurak edo egiten die famili batzutan, beste batzutan ez, batzutan erabatea jaten da, beste batzutan sinismen batzuk o sentimentu batzuk sortze izkizu gaztainan jatean buelta horrek, gau beltza aipatu da, hoi dena. Ustet oso garrantzizkoa dela eta batzutan aztitxe zaigu esatea, inbehar deun lanen oso garrantzitsua dela gaur egungo ikuspuntua sartzea, eta batez ere gaur egun ikusi nola gauden, etorkizuna behi da dezeitea daun jakiteko. Eta baita, behatzea eta kontuatzea informatzaile guzti hauek nondik hitz egitegoen. Oso desberdina izan galako, akaitzen lizartzako monak esateguna ze posiziotik aizegoen hitz egiten, eta nola kontsumitu izan duen, nola bizi izan duen kultura guzti hau, edo Tolosako beste amona batek nola bizi izan duen, eta nondik hitz egitegoen. Osea, eukiun harremana, fruitu edo zuaitzonekin, edo, ze poziziotik hitzeiteigu, ze nostalgia, ze ondo, edo, txikitako kontuk dira eske oso pobre ginean, eta, bueno, hainbeste irten bide batzu daude, eta punto. Osea, hor dago, tentsio bat, oso interesgarrian hoi aztertzea. Pena hartzen dut ez dagoela Javi Rivero ama tabernako sukaldaria gurean, ze asko maite du jakien inguruko antropologia, eta berak ere horrelako produktu askoren inguruan hitz egin izan digu, nola bizi zuen, ez dakit, marmitakoa, Getariko kostako norbaitek, edo nola bizi duen marmitakoa gaur egun, ez dakit, Arratiako baiaran Bizkaian marmitakoa jaten duen norbaitek, ez? Aipatzen zuen horren aritik, ez? Subsistentzia biziraute oinarri izan den zerbait ez dugulako ere kulturalki berdin bizitzen. Baina tira, gaurrera etorrita, aipatu duzuela ez etekinaren kontzeptua eta ez etekinarena, baina akaso oraindik ere badu lotura ezinbestekoa bizirautean gaztainondoak kontsumoarekin, alegia. Orain txantolatuko bagenu feria gastronomiko bat gaztainaren inguruan, eta gaztain saltxarekin egindako aragiak jango bagenitu, eta gaztainarekin egindako postreak presatuko bagenitu, eta badira gure reposterian, gure postregintzan, eta egingo bagenitu, ez dakit, gaztainarreak bere kabuz, eta honi ainanako gatzategiko, ez dakit ze gatza berezi bota, eta hor, akaso, gizarte bezala, emango genioke balio bat, berez balioa baduen horri ez, eta uste dut horrek ere esaten duela zerbait garen hortaz. Gastronomikoki gaztainak etorkizuna handia dauka, asko. Guk daukau asmoa baita etorkizunai beira ikerketa xume bat iteko, eta hor daukau ezinbestekotzat gastronomia ikutzea. Gaztainak, aldia 1000 gauzain gaztainakin,
ondo mantenduko diana gaina, eta kutixi bat izango diana. Azkenen akaitzek aipatu bezala makean, hor, ja, pruebak egiten errezeta ezberdinak. Makean, ez dakit, ogainen ez guatzen oso ondo nola dan, baina uste 30 produktu diferente egin dituztela gaztainan irinatik hasita. Orduan, lanketa oso handi bada hor, mundua handi bada, aukera pil badaude, eta nik uste hori esplotatu behar da. Eta azkenen kultura bat bizitzeko gaur egungo gizarten, diru eman behar du. Diru emateztunak, enamoratu batzuk gehatuko gea gaztaina behida, baina gizartea behidatzeko diru amotu behar du. Baina hor baita problematika bat dago, dala, bale, espazio konkretu batzutan gaztaina erabiltzen nahi da, gastronomikoki etorkizunerako etekin bat, edo kulturatxo bat sortzeko nolabait, baina ondungo gaztainak. Denak kanpoko gaztainak dira. Hemen gaztainerik, etekin atatzaion gaztainerik zehongo ja. Oso gutxi. Ez errez, ja. Eta dena gaztain guzti, Galizitik, Bierzotik, atzo esan ziguen nik honekin akaitzeko, bai. Malagatik, inkluso, osea, hemen beste espazio batzutan jakin izan due mantentzen kultura hau, eta espazio hauek, eta bai kulturalki eta bai ekonomikoki etekin bat ateatzen, eta bertako antzat mantentzen. Hemen aldiz, igual, fruituan, horratikan guk aldarrikatzen gaztain ondoan kultura eta ez bakarri gaztainana, ze igual hemen fruitua aigea fokua jartzen, baino gaztainantzat zuaitza dazu. Gaztaina ekartzea dazu beste nun baitetikan, puntu bateaino azkenen garrantzia eta balioa galtzeo, osea, hemengo kultura bezala izea gaztainak osatutako jogur bat saltzen, kutixi bat bezala, baina izea Galiziko gaztainakin. Hor kontra esan, eta tensio handi bat dago. Ez nuen, barkatu Julen, enuen goizegi atera nahi, baina entrevistan ere aurrera bagoaz, eta igual momentua bada, akaso gaztainondoak biziraun behar balin badu gurean Euskal Herrian, bizi beharko du kapitalismo ditxosozkoarekin elkar harremanean, bestela ez baita biziko. Atzo elkarrizketatu genuen, akaitzek esan du bezala Felix Muguruza, eta hausnartzen eunkinean, gu galdera botatzen genitu, baina zeon hausnarketa oso gorokor bat azkenen, eta bukatzezeanen kontuatzezea eta bitarten. Eta hor, nik kontuatu nintzen, eta galdetu nion, bukaeran galdetu nion, ze galdetu behar nion. Orduan, euskal kulturak etorkizun aukitzeko, etekin ekonomikoa behar du, eta esan zuen, eske bai, ez bali mauka etekin ekonomikoa, gutzat, ingoa, mitifikatu eta galdu azkenen. Eta gaztain ondoak inde, pena bada, baino, sagardoak inze pasatzea. Jode. Sagardotegita jutegea, sagardoa gustatzen zaigulako, baina sagardotegi daude, sagardotegitatik bizitzea daulako. Berdina pasatzen da. Eta bizira ondute, eta akaitzuk ni baino betu jakingo duzu, gure herrian duela 50 urte genituen sagar espezietatik edo sagar ondo espezietatik, akaso honeko 15, ez da egite, sagardo egiteko etekin ematen dutenak, ez? Horde, gaztainondoakin pasatzen den bezala, sagarrondoak dauzke biodiversidade anitza da hor, aldaera diferente, klase diferente, gozotasun bat emateko, omikastasun bat emateko, eta hor sagardo ondoan galdu bali pil bat, imaginatu gaztain ondoan zertzeon. Gaztain ondo zeuden, Samieletan hasi jasotzen, eta azaron bukaer arte jasotzen zeudenak. Batzuk gehiago aguantatzen duten, beste batzuk egosita jateko ziren, beste batzuk erreta, beste batzuk gozoagoak, mikatzagoak denetarik izango ziren. Batzuk handiago, beste txiki batzuk, beste getxeen jateko ziena, beste tolosa saltzeko zienak. Eta ez bakarrik produktu bat edo jaki bat, osea, produktu material bat edo kontsumitu daitekenakin lotuta dagoen ezaugarrikin. Nei atzo okurritu ditzaiton mendizaletasuna, euskaldun ez daukau mendiakin. Dagoa, arazo bat hor, arazo bat ez, baina en plan, bizio bat emateo, nola gustatzen egon mendia. Pasio bat. Baina, kaso terapiara eraman beharreko ere, ez? Zergatik... Eta mendia juta de dirua kostatzen zaigu, azkenen, eosi botak, eosi jantzkera, eosi, postakit, depende nolakoa zean, baina, osea, 1000 gauza aldituzu behar, mendin, depende non... Top izan ere duzu furgonetatxo bat ere, bai? Hoi da. Baina uste bezita. Eta gero de bai, oteian lasterketa guztiago de baita, ez dakiz de puntutaino de baita dirua muitzeu, osea, bada hola azkenen hor trasfondo ekonomiko bat, batzutan implizituki, bestetan esplizituki hor, ja... Eta inigo, biziraupen aipatu duzula,
inglesezko izena jarri ezkero ja, gaztainari izenek inglesezko azoka baten izena jarri ezkero, hemen biziraupen ekonomikoa erakundetatik ziurtatuta. Ziurtatuta da, hori, ez da zoritxarrez, batutan onartu behar da, hau horrela dela, ez? Lenguan lagun batek aipatzen zidan, ez? Badituzte, terreno batzuk, hor jabego pribatuaren, eta mendiaren inguruko meloia ere beste baterako kasu utzi beharko genuke, baina badituzte terreno batzuk, eta antxe urtetan pagoa izan dute, baina oraintxe uraia kendu eta pagoa izan dakoa zen eremori, eta zera lantu hartzutela sekuoia. Ez egit euskera zitzik baduen sekuoia, holaxez. Ez baita gurea, ez? Arke alako kaltea, hainbeste kalte zomendio egiten mendiari, eta etekin ekonomikoa 20 urtetan edo emango ote duen papera egiteko, edo egur hori saltzeko, ez? Tira. Eta nik jakin bai, ez, pagoa landatzeko edo bertako zuaitzak landatzeko diru laguntzak eta badaudela, baina hala ere ez du parekatzen da. Tira. Eta beste lagun batek aipatu zidan, horre, pagoa aipatu dela, pago eta inguruan, aia hori inguru haietan, terreno zabalak baietan ahabia landatu dutela. Ahabia, ez da nolan erderaz? Arandanoa, ahabia. Eta antxe eta ikarrezko merkatua zegoela. Estatu Batuetan pranko ordaintzen zutela 2 kiloa, eta Frantzian ere asko, eta badila Europan hainbat txoko asko ordaintzen zutenak, eta abia landatu behar zutela. Da lan asko ematen zuela, arke esitu egin bartzen, kimatu, eta baina dirua, eta gaztainondoari ere topatu beharko diogu merkatu hori bizirauten nahi badu, eta gero jarriko diogu lazo kultural, antropologiko eta mitologiko hori jarrai dezan gure totema izaten. Nei oso triste jartzeit berez, Osea, nei kulturalki nahiko nuke garrantzia kulturaloi lortu alizatea ekonomia bertan on gabe. Nei hitzeit hain tristea, azkenen guk ziozen mantentzeko etekin ekonomikoa atea behar izatea, eta hor negozio bat sortu behar izatea, baina, azkenen betikoa, ez bali mado etekin ekonomikoak inorrek ez du ingo, ez errez. Inorrek ez, betiko lau enamoratuk. Baina, esan nahi dut, ez duzu gaztaineri bat, ez dakitzen bat hektariatako gaztaineri bat mantenduko hor, iaia jornada osoko lanak behar ditun zuaizti bat mantenduko etekin ekonomikoek ez bali maukazu. Lan horiek oso sakrifikatu dira askotan, eta ezin dezu, junbar bali mazu lehenengo lanea, eta gero egitea asko aldizu aportatu baina, igual puntu bateaino, ja pixatu duzu, ez dakit, hain nahi nahiz gauza solte botatzen, eta pixat triste gartzen nahi nahiz, baina. Gaztainondoaren etnografia bat Tolosaldean izenburua jarri diozue zuen ikerketari, Tolosaldean 28 herri daude. Ez dakit, zenbateraino ikertua dituzuen jada, orain ari ote zareten, elkarrengatik gertu dauden herriak dira, lehen akaitzek aipatu dut, Lizartze eta Tolosaren arteko erlazio edo harreman moduko hori, sorpresak tonpaten ari zarete, 28 herritan errealitate ezberdinak somatzen ari zarete? Goaindik, lana 3 fasetan daukagu banatuta, lehenbiziko fasen gaude goaindik, martxo bukaera arte, momentuz artxiboko lana eta aditu ezberdinekin izketan ari geha, martxotik aurrera hasiko geha 28 herritako, igual denatako ez, baina aldan gehienetako jendearekin harremanetan jartzen, bai, nik espero dut gauz politiak ateko diela, sorpresak egiko diteula, eta gauz politiak egatuko dela. Eta azkenen pena bada, baina urtebeteko margen haukau. Gure gauza asko nahi diteu, baina gure asmoa da hasiera bat ematea honi, eta etorkizunen bada norbait hartzea ukana, edo gu jarraitu dezakeon. Ze urtebetean azkenen ez du asko ematen, 28 herri asko dia, pertsona asko dago, eta, Guk behintzat julen hemendik urtebetera edo beraik nahi dutenean bigarren kafe bat edo bigarren urbaso bat eskinita, ondorio hoietako batzuk behintzat biltzera animatzen badira gustora hartuko ditugu ez. Gusta etorriko gea. Espero, nahi triste jarri nauen gauza, gaur ez izatea hola, eta esatea, bira, hausnartzen onge urte honetan, eta hau klabe izango zen, hor gauza berrikin. Akaso ordurako gauza berri horiek martxan jartzeko indarra nahikoa bilduta zerbait egiteko aukera izango da?
Zalantzari gabe, esandakoa. Urrengorako itzordua jarrita agurtuko dugu gaurko elkarrizketa hau, Aintzane Kortajarena eta Akaitz Sarasola, esan dugun bezala, Gaztainondoaren etnografia bat Tolosaldean ikerketa burutzen ari den bikotea. Mila esker, bigarren kafera hurbiltzagatik, eta esandakoa, izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko, urren arte. Behar luke hilobiak, espetxetan naizegadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitxiak eroriak. Minak ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria, mendira eraman zaitu, negar zoriak, gaurkoan ez du kantatu. Behar txoriak, ardaska berri bati begira, lur biluzira erori dira, zure negar malkobia. Naizainak lurretik erauzirik, jarraituko du beti bizirik. Aritzaren memoria. Kategoriak norkera bakitzen ditu, gorpuen kategoriak. Nekez galdetzen du ariztiak, zerrote du honetik gaiztiak, eta zer txarretik ongiak. Minek ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria. Berde zientzita zetozen, gorri horiak, odola pozo induzien, baskofobiak, gorrotoak dauzka itxuegi, isilik dago aritxulegi, ez daukagatzik ogiak. Naizainak lurretik erauzirik, jarraituko du beti bizirik. Aritzaren memoria. Pour intensifier notre protection commune aux frontières avec une véritable police de sécurité aux frontières extérieures. Nous devons le faire pour notre sécurité. Moi, aujourd'hui, ça m'est arrivé, mon cousin il était décédé ici, donc je ne veux plus que ça refaire encore une autre famille. Garbi dago kontrol hori egiten da fenotipo araberan, ulertzeko itxura. Kontrolak ikusita, migranteak eta beste bide batzuk hartzen da hoie, bide arrisku hauek eta noizipein erizotzak azpe topaten gara, ez? Je suis désolé, ni Niego Puyou et encore moins moi, nous pouvons infléchir la position des États. Zubiak irekitzea aldarrikatzen dugu behin eta berriro. Kontrolak entzean, hitzetik ekintzara pasatzea erabaki dugu. Eta zubia ireki dugu. Esaldegitik atera naizenean, argi eta garbi izanen, urrengo arte, migranteak segituko dute pasatzen. Une fois que tu fais le passage, il y a beaucoup des autres bénévoles qui vous accueillent et qui vous amènent. Bideak podcasta. Ostegun eta igande goizero atal berri bat Naiz Irratian. Eta nahieran irratia.naiz.eusen eta podcast plataformetan.
Naiz irratia eta Media Bask. Arratsaldeko 5 dira, bagoaz Naizeko estudio zentraletara azken ordua ezagutzera. Bai, keixo, arratxalean deizula guzti hartxalean entzule guzti ere, Paris eta Madrida begira ordu honetan gure redakzionetik izan ere batetik Parisen, Frantziako gobernuak pentsioen erreforma dekretu bidez onartzeko bideari ekin ostean zentsura mozioak atzera botatak gaur ere saioa, kontrol saioa kasu honetan, eta antzeko gobernuak entzun ditugu, bai estatuz, oraingoz jarraitu egingo dutela erreforma horrekin. Olivier Dussopt lan ministroa da. De quoi parlez-vous? De quoi parlez-vous lorsque vous remettez en cause la légitimité du texte qui a été adopté hier par le Parlement? Ce texte est allé au bout de son cheminement démocratique. Testu demokratikoa dela hauteskundetara eraman zuelako Macron presidenteak hori bera nabarmendu du Olivier Dussopt lan ministroak, eta Espainiako Kongresuan aldiz zentsura mozioak kasu honetan ultraeskuinak sustatu duena. Mertxe Aizpuru EH Bilduko diputatua une honetan hitza hartu berri duena, diskurtso antifasista egiten ari da Mertxe Aizpurua ultraeskuinak aurkeztu duen zentsura mozio horren aurka. Hoy los tenemos sentados aquí, sí, pero en nuestra mano está, en la de todas las fuerzas que por encima de nuestras muchas diferencias compartimos el antifascismo, que sigan siendo eso. Voces aisladas que añoran un régimen, una sociedad en blanco y negro. Bere hitzartzean Aizpuruak nabarmendu duena, aurre egitea dagokiola EH Bilduri ere ultraeskuine honi eta Euskal Herrian tarterik ez izatea aurre egintzaiolako dela nabarmendu du. Euskal Herria es un país antifascista, con una sociedad con profundos valores democráticos. Por eso, la ultraderecha es inexistente en nuestro país. Porque compartimos esos valores de solidaridad, libertad y justicia social con la sociedad vasca. Vox alderdiak eramandu zentsura mozioa, baina honen gidari Ramon Tamames garaian komunista izandakoa Mertxe Aizpuruak gogoratu dio hitz aurrez aurre esan diona EH Bilduren baitan ere badirela garaian bere tradizio politikoa elkarbanatu duten pertsonak, haiek EH Bildura inguratu diren bitartean bere karrera amaiera tamalgarria dela esan dio. Si le soy sincera, no sé si lo hace por simple vanidad o si le han engañado. Pero en cualquier caso, ha cometido usted el error histórico de convertirse en el defensor y portavoz de la ultraderecha. Lamentamos que su viaje haya acabado así. Oiak Aizpuruak esandako apurrak, amaitu berri du Mertxe Aizpurua, EAJaren ordezkariaren tartea orain, Aitor Esteban pulpitotik hizketan. Bueno, estralurtarrekin, alderatu Aitor Estebanen lehen hitzak Espainiako Kongresuan, beraz, bi talde abertzalek oraintxe EH Bildukoak esan da bezala bere hitzartzea amaituta, Eusko Alderdi Jeltzalearen tartea une honetan, Espainiako ultraeskuinak aurkeztu duen zentsura mozio horren ingurua. Segietatik aurrera emango dugu honen inguruko informazio gehiago, eta naiz puntu duzuen ere, jarraipen berezia baduzue bestelakoan, Urruñatik ere jakin berri duguna, goizean migratzaileei laguntzagatik atxilotu dituzen 3 pertsonak aske direla dagoeneko, printzipioz, Seiterriterako Hendaiako polizia etxean deitu duten mobilizazio horri eutsi egiten diotera jakinarazi digute, Seiterriten izango da Hendaiako polizia etxe horren aurrean protesta, goizan izandako atxiloketa hoien arira. Eta errepidei dagokionez, arazoak bat errepidean, pixkanaka konpontzen ari direla dirudien arren, 3 pare horretan karga galdu du kamioi batek, une batez errepide itxi ere egin behar izan dute, pixkanaka erreil bat ireki dute, 5 kilometrotako autopilaketak ere izan dira, pixkanaka trafiko zuzendaritzatik diotenez egoera konpontzen. Ari da, adiala ere, bat errepidean, 3 pare horretan, izan diren arazoiek tarteko. Besterik ez gure aldetik, Bigarren Kafeko lankideak, zuen esku, soinu guztia. Eskerrik asko Jon Telleria, aurrera jarraitu behar dugu adimen artifizialaz hitz egiten. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, Bigarren Kafea.
bodies on fur. The worry mind that gets scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Esaten dute, bi pertsonen artean ez ulertzeko 8 modu daudela. Adibidez, June. Pentsa zu eta biok eztabaidan ari garela. Pentsatzen dudanaren, esan nahi dudanaren, esan dudala uste dudanaren, esaten dudanaren, zuk entzun nahi duzunaren, entzuten duzunaren, ustez ulertu duzunaren, eta azkenean ulertzen duzunaren artean, 8 aldiz, oker ibili gaitezke. Horregatik, eztabaida asko eta denbora asko aurreztuko genituzke bestearen garuna irakurtzeko gaitasuna edukiko bagenu. Bueno, baina oso beldurra, ez? Badirudi adimen artifiziala hori egiteko gai izango dela. Duela gutxi Osakako zientzialari talde batek argitaratutako ikerketa batek baieztatu du adimen artifizialak garuneko eskanerrak irakur ditzakeela eta pertsona batek ikusi dituen irudien bertsio errealistak birsor ditzakeela. Arrapazan. Nola? Bai. Pixkat hau laburpena da eta gero etorriko da Unai Elordi Hidalgo eta asko hobeto azalduko digu. Baina kokatzearren. Algoritmoak irudien pertzepzioan parte hartzen duten burmuineko eskualde desberdinetatik bildutako informazioa erabiltzen du. Hau da, zuri egiten dizute erresonantzia magnetiko funtzional bat eta garuneko eskanerretako informazio hori ulertu eta interpretatu egiten du adimen artifizialak eta gero imitazio irudi bihurtzen ditu. Zuk eta beldurra hitzak aipatu dituzu eta izan ere bilatzaileetan begiratzen badugu eta jartzen badugu adimen artifiziala beldurra esaldia, agertzen dira 7.460 emaitza. Eta zer esanik ez, ingelesez jartzen badugu. Nik proba egin dut eta Artificial Intelligence Scary jarri dut, eta 10.600.000 emaitza agertzen zaizkit. Eta hainbeste emaitzen artean oraindik ez zait argi geratu, ea Unai Elordi Hidalgo beldurra sartzera datorren, edo beldur hori desmitifikatzera. Arratsaldeon, Unai. Arratsaldeon baitzea, ez. Gauza kontatzean atorri. Bale, gero guk erabakiko dugu beldurtu da ez. A ber, nola da posible adimen artifizialak gure garuna irakurtzea? Edo posible da? Nik uste problema hasieratik datorrela, uste azkeneko zatian komentatu dezuna, ez? Zer nahi da bilatu honekin, hau da, prentsak edo, beste interes batzu dauzkaten jende batek gauza batzuk difunditu nahi dituenean, gauza gehiago sartzen dizkio benetan errealitatea den gauza bati, eta hor hasten garaia arazoekin, ez? Hau da, zein da enpresa edo, dena delako hien helburu nagusia, beldurra sortzea, engantzatu egiten duelako, eta jendea horrelako aztora duta mantentzeak, horrelako, ez dakit, nolabait diru bihurtzen desan genezak simulatu ez dakit. Orduan, nahi, oantxe bertan gelitza egiten sensazioetako bat da, internet askotan dela, zagorra.com. Askotan, era organikoa edo, ez dakit, eduki organikoa hortik ateratzea batuetan zailegi izaten dela, bai. Eskuetan daukat artikulu zientifikoa eta ez du esaten ametsak irakurtzeko gai izango denik, edo berez, beraien kontribuzioa ez da esaten duena prentsan esaten dena, da. Normalean, nik ulertzen dut, paperak irakurtzea zaila da, eta zientifikoa dira, eta daude zientifiko eran idatzita, eta ni ez naiz pertsona aditu bat resonantzia irudietan aditua dena, bai? Kontua da, hemen, eta azken urte honetan gertatu den gauzik garrantzitsuena adimen artifizialaren munduan, izan da multimodalitatea lortza, bai? Eta hori da, gauzat, guretzako oso horreixa ulertzeko. Hau da, nik zuei esate bali maizuet. Irudikatu ezazue zuen buruan txakur bat ondartzan, gaiz da teoritiko, ez? Bai. Multimodalitatea nik ahotsez esaten dizut eta zuk zerebralki interpretatu dezakezu, bai? Hori lortu da. Eta azkenean, iten dana da guri hain magia eritzu egun zerbait, eta matematikoki modelatu, bestela ezinezkoa da zenbakien bitartez interpretatu ditzazkegu horrelako emaitzak, bai? Eta txapa guzti ondoren, esan nahi etena da, ez dakit inoiz entzun duzuen Stable Diffusion eta DALL-E eta hauek batzuk testu bat sartu eta irudi bat generatzen dizu, bai? Hori da justo multimodalitatearen zati bat, nik idazten dut. Txakur bat ondartzen, eta irudi bat ateratzen dizu, bai? Hori,
sare neuronalen bitartez lortzeko gai gea momentu betan. Ez horren ondo, uste dut hype gehiagin ematen zaiola, hori da zati bat, bai? Nik esaten badizut zuri, irudikatu txakur bat, zure buruan niari nahi zuri informazio eramaten. Zuari zera, informazio hori kodifikatzen, eta nolabait irudi hori sortzeko deskodifikatu egin behar duzu, bai? Multimodalitateko paper guztiak hori esaten dute. Hau da, nik behar dut seinale oso komplexuak dela, erresonantzia magnetiko baten seinale komplexua da, irudi bada, zerebroko parte desberdinak aktibatzen dira, bai? Da, seinale bat zaila dena ulertzeko berez, bai? Eta hori egiten da konprimitu eta gero dekodifikatu. Bezki kontua. Honen kontribuzioa ez da lortu dela representatzea, honen kontribuzioa da kodifikatzeko ahalmen oso altua daukala. Baina beste zatia dekodifikatzeko stable diffusionena da. Orduan, kontribuzioa dira, kanpora, fuera. Orduan, zan egitena honekin da, bai, egia da, irudi batetik beste irudi bat atatzea, posible da. Tekstu bitartez beste irudi bat atatzea, posible da. Ez flipatu. Osea, eta gero gehiago esango izuet, paper bat da, eta konturatu bargia, osea, munduan existitzen den eduki kopurua edo bai irudietan, bai testuetan, bai gauzakin, infinitoa dela, orduan, eske ChatGPT, beste baten nahi bezu ontazitzen goa, eske ChatGPT gauza pila lortitu, bueno, erabiltzen hastetzean momentun, konturatzea, konbergitu iten dutela gauzak. Horrek esan nahi du, bere memoria kapazitatea limitatua dela, orduan, nik aldizut zerbait erakutsi eta iruditu zuretzako magia dela, baina magia horren artean trukoa dago. Orduan, nahi izatea ametsak ere presentatzeko gai izango gara, baizik egirako balio, ze, azteko, osakidetzara ditzen dezu, eta esatzu, resonantzia bat indezaket, esatzu, ui, hori da lehenengoa. Eta gero, bigarrena, hori da. Eta bestea, osea, irudikatu den hori, azkenen, datu mugatu batzuk egiten da, eta hemen erakutsiko dizuetana politena. Ez zu erakutsiko begira zeriteko gaigean. Gero beste gauza bat, Stable Diffusion, ChatGPT bezala, ja aplikazioak direla. Osea, hemendikan ateratzeko, mentan zerbait reala izatea, denbora asko pasatu behar du. Eta hauketorrelako sensazio bat, mundu guztia bizi dela, ez dakit astoratuta edo agobiatuta, ze azkenean, dengo larun bat entzarti haukin duen da, horrelako konversazio sakonak eukitze dituzu, igual, kuadriako jende batekin, ez? Eta esate zian behak, bai, ChatGPT-ekin kojonatuta nago. Eta ulertze jo talde baten, egia da, kontenidua generatu dezakezu. Bentsi bertan, kontenidua adimen artifiziala bakarrik erabilita ite bali madezu, zaborra da. Eta azteko Google-i eta hoi ze interesatzen dena sintetiko generatuta. Eta orduan zertako gaude, perrik, orduan ez dakit. Ez iritzia hau, ez dakit nahiko garbi geldituan, edo bueltatxo bat eman bat honi, edo... Bai, garbi geratu zaiguna da, Osakako zientzialari hauek flipatu hau indiala, ez? Ez, a ber, kontribuzioa oso hona da. Beste gauza bada, zemateko jaipa ematen zain gauza, bai, ze, a ber, nik ulertzen dut, artikula zientifikoa batek, pixka flipatu inbar dula, jendearen edo bere revisoren... Arreta bere ganatzeko behintzat. Oixe, ulertzen dut. Baina gero gertatzen dana, eta dena bil prentsa kulpatzen jendearen, esan nahi dut, ez pasatu denbora, hainbeste denbora, ze posibilidad dauzken zerbaitek esateko. Osea, bizi orain, nik esatizuet, egunero hontan ibiltzen naizela, eta hoket horrelako ansiedade bat, eta agobio bat, zaten dut, a ber, frenatuko gapiskat, herramienta oso onak dira, balio dute, oso ondo daude, ya está, ez doazte inoa, eta gero aparte, nahi ematit sensazio, eta da, nire iritzi pertsona bat. Irutzen zait, guazen bidetik situazio insostenible izango dela. Ze, adibidez, ChatGPT-en asuntorekin, modeloak okupatzitu 45 terabait. Barbaria da. Ze bat gehiago, makina gehiago behar dituzu, konputazio gehiago behar duzu, gaur egun existitzen den konputazio modelizazioa mugatua da, osea, ezin dugu askoz gehiago, eta horregatik jende dago flipatuta, konputazio kuantikoarekin, eta konputazio neuromorfikoarekin, baina, bueno, ez gera horrekin sartuko da. Insosteniblea izatea iritsiko da, ez dakit noiz. Baina, pixkat, nekatuta, ze oportunista dan jendea, ze beharra dauken aukera horiek hartzeko, eta zetuko, eske, konozko una IA, que no sé, basta ya. Nahikoa da. Osea, eta nago pixka hater horrekin, ze niri ere ansietatea generatzen dit. Bueno, jakintza zuela hau dela paper bat, eta listo. Eta kontribuzioa ona da, bai, balio du, bai. Eta igual beste gauza batzutako balio dezake seinale horiek kodifikatu alizatea, bai. Baina listo. Baina unai, ez jakin, hain gai komplexuak direnean, jendearen, gizartearen gehiengo bati txinera iruditzen zaigu horrelako gauzak irakurtzea orduan,
komunikabideen aldetik edo helburua zuk aipatu duzun helburu hori, ez? Ez dakit nasmendua sortzea edo dana delako hori dutenentzat errazagoa da. Askoz. Gai simpleagoa balira jendeak lehenago esango luke nola zozte. Baina kontatzen digutena nola dena berria den eta askorentzat zerbait abstraktoa bezala somatzen dugun, esaten dute oiek badiote, hala izango da. Nei horrek asko amorratzeit, segunero olako, ez dut ontan iten ez, baina olako sistemak ezagutzen ditut, orduan badakit nola funtzionatzen duten. Kontua da, nik entzuten duten olako zerbait, eta entzute joten, ez dakit horrelako kuñadismo bat esaten, ez de baino noaz, baina kontua da hemen, batutan kasi garrantzitsua da zenbateko trafikoa mugitzen dezun interneten zer esateran izan baino. Zintzu dian zure interesak horrek olako tristeza sortzen dit esaten dezu, dakitenek askotan ahots gutxi haukete, naiz ni konsideratzen horren, zientzilariak eta horrako jendeak igual asko hauke esateko, baina ez zaio uzten bere tokia, edo igual ez dakiten nola adierazi hori jendeari, ez? Ja, orduan iruditzen zai, jende askok oportunistaki hartzen duela horrelako relebo bat, dirua generatzen duelako, hori normala, eta lizitua iruditzen zai, baina, ez dakit, igual batutan filosofiko bezala jartzen naiz, ez? Baina, nik horrelako gauzak irakurrita, sentitzen dezateko jendei, lasai egon, ez da, ester, hau, beste polemika bada, jungo da, eta horrengon berriro metaversoa etorriko da, eta berriro jungo da metaversoa, eta bueltatuko da ez dakize, kontua da. Multimodalitatearen roioa oso ondo dijoala, hori da, marabila. Eta oso ondo etoriko ja gauza askotako, horrek ez du esan nahi, mundua bukatuko dela, nahiko da. Fiskat agoiataten etorri nahiz gabe. Lasaitu, nahi, lasaitu. Terapia bertzen duen, Bai, pixka, bai. Ez, lasaitu. Under the moon, she raised between me and nik aitortu behar dizut, atzo pixka bat harrituta geratu nintzela, nik jarraitzen dut argazkilari bat, Jamie Beck izena du, bizi da Avignonetik gertu, Frantzian, eta bueno, liburu bat idatzi zuen duela urtebete, eta orain aurkeztu du bere bigarren liburua izango dena, argazki liburuak egiten ditu, bere argazkilaria delako, eta da Proventzako Loren liburu bat, argazki liburu bat. Baina liburuaren azala, egin du Stable Diffusion erabilita. Berak hartu du, berak ateratako argazki bat, inspirazio gisa, eta gero jarri ditu Stable Diffusionen artisten izenak, ez? Van Gogh, Matisse, Renoir, eta jarri dio bakoitzaren eguneko zenbat nahi duen, ez? Irudi, bere azalerako irudi horrek, Van Goghen eguneko 5 nahi dut, Matissen eguneko 10, eta sortu du liburuaren azala, Stable Diffusion erabilita, argazki liburu baten azala, eta esan nuen, wow, ze flipea, zu argazkilaria zea. Laguntza gudu, seguro. Bakizu zeba, ze horturuko dago, ze prompt sartzen diozu, ze input sartzen diozu. Balimakizu nola dagoen entrenatuta, lagundu egiten du, konvergentzia hori lehenu esan duguna, ez, ze zue probatzen bani bazik usko, nahi bat zue baten, hasiko da probatzen, bigarren kafea, ez dakit, lau edo 3 keyboard datea, eta haber ze datea. Eta kontuatuko da, oso garrantzitsua ze prompt sartzen dezun, da, justo, nik uste ez laguntza aukiko zula, seguro. Ze, harrituta geratu nintzen, hori, batetik, egin duelako, eta bestetik, pixot paradoxiko iruditzen zitzaidan, gero barruko argazkiak denak dira, berak ateratakoak, ez adimen artifizialak sortutakoak, ez errez, eta orduan, argazkilaritza liburu batean azala, ez izatea argazki bat, eta izatea, ordenagailu batek sortutako zerbait? Musika sintetikoarekin adibidez, hasieran ez, jendea bastante reazioa ez da horrelako gauz. Eta orain, musika elektronikoa ondo ulertzen da, horrelako konbibentzia dauke musika errealarekin, fusionatu egiten da, eta azkenean helburua da horrelako sentimendu edo feelinga eukitzea, eta zuk disfrutatu alizatea zure bizitza ez. Horrein berriro momento filosofikoa ez, baina hori da helburua orduan, igual ere nola bait horrelako adopzio bat egingo dugu adimen artifizialez sortutako irudien bitartez. Kontua da, beste meloi bat irikitzen duela, zer da egia, zer da gezurra, nola jasotzen dituen bezua, gerozta zailagoa izangoa, zeinengan konfiatu behar deun, eta nik uste horretan nahiko lan eukiko dela, hori egia da. Beldurra nundik dator gehien bat, lanik gabe geratuko garela? Nik azkeneko pertsonekin nintzen detena hori da, baina hori dator kotxe autonomotik. Eta asista, bueno, ya lanik gabe geldituko zate, bueno, lasai, bendikan urte batzuk gelditzea. Osea,
nik uste dut gehien bada berdura etorkizunari, ze gu berez gizaki bezala ere bai, beti bizigia beldur horrekin, ez? Mhm. Nien ez neburo gatik itzit, ez dakit beste nola, ez? Oso orokortua horrelako zerbait betxaten, ez izango da niregatik gero, eta nire karrera profesionala, eta noa iritsiko naiz, eta askotan, horrelako gauzak esaten dizkizuenan, ikusten duzu zure, ez dakit gero hori edo etorkizun hori oso ilun, eta triste sentitzea, eta antxitate sentitzen duzu, eta ez dakit. Nire adeti behintzat alasai hauteko. Horrelako gauzak artikulo zientifikoa direla, eta jazta, ez digutela zertan lanak endu behar. Momentuz ez digutela, beraz, burua imaginatu, irakurriko. Hori ez dizut, ez dizu lanak enduko, eta gero ez dizu, esan zenean, David, karen nao. Nire nijoa bustitza, jendea ez da bustitza, nirez. Nik esango, posible izan daiteke, nik esango nuke ez ez. Edo behintzat, adaptatu ingo gea, situazio berri hau eta bueno, biziko gara, bai ez? Ez dakit. Nik uste dut nahikoa beldurtuta bizi garela adibidez, esaten dugunean ez, mugikorrak entzun egin dit. Atzo aipatu nuen Jordaniara joan nahi nuela, eta justu gaur Instagramen Jordaniako turismoako iragarki bat agertu zait. Eta hor ja sentitzen dugu irakurtzen duela gure garuna. Bai, operazionalki gauz asko egin ditzake. Hori bai, egia da. Eta nahi dute, bai. Eta ez gara askotan konstiente. Eta askotan, eta honi buruz de gustatuko litzaiak itzita. Batzutan dago olako lenguai teknologiko ez jakintasun bat badibidez, ez? Eroski txartela pasatzeko garaien, ez? Eta esatizu, pasako zu eroski txartela eta ez daukat. Eta bidatizu arpegi batekin esaten, tontoa ematezu. Eta esatizu, barkatu, baina zure datuak erregalatzen nahizeak gauza bat eta zuzera, ez da, erdi kostiente zuri enpresak esan dizut, eta zuz, eta jakinara zizter egiten ari den datu horiekin. Horren, ez dakit biotatik zein den inozuakoa. Eta orain, nik eroski txartela badaukat. Baina badakit zertan ari nahi zen. Aurreko batean ikusi nuen, Twitterren ez dakit nontzen, bideo bat ikusi nuen, eta Ikearen denda horietako, almazen handi horietako batean, zegoen freskagarri makina bat. Bizitza guztiko freskagarri makina horietako bat. Eta zuk makina marka horretako webunean erregistratzen bat zinen, eta zurein bat datu sartzen baldin bazen dituen, makinak freskagarri lata bat doainik ematen zizun. Eta merke ateratzen zaio. Eta merke hori zen, eta jende guztian zegoile makinarekin, eta zuk sartzen zenituen mugikorrean zure datuak erregistratzen zinen, eta pantailan kode bat zegoen, kode hura sartzen zeuden, eta klank, lata bat botatzen zuen. Eta jendea zeuden, latak doainik edaten ari naiz. Bai, bueno, doainik, baina zure merkantzia jazuk eman diozu, jateko eman diozu. Bai, egia, eta trukito asko egiten dituzte mobilak, poentxe bertan mikrofono batzuk, eta, baina ez berriro beste meloi bat irik nahi, baina gauza batzuk itea ilegala da, baina beste batzutan horrelako bazio legal badago, eta orduan askotan, berez proposito komertzialen gatik egiten dute. Orduan, berez zure ahots hori edo horren pribatua den hori sartu beharko lukete horrelako datu basea anonimizatu batean, eta gero horren arabera zuri eskaini, zuk nahi duzun hori, igual ez dizuna nahi, baina behartzez daituzte beste mundu konsumista batera, bla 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 bla. Orduan, muga non dago, ez? Ze teknologia edo bueno, hortara ohitu gara, gure datuak ematen dizkigu enpresa handiei, onuraren bat lortzen dugu trukean, eta horrekin kontu zibiltzeko behin eta berriz aipatu dugu, ez? Beraz, beldur puntu hori ondo dago, baina nun jartzen dugu muga. Ze gero esaten dugu, ez beldurtzeko gehiegi, hori da. Adimen artifizialaren kontu honekin. Bai, eske azkenen kanpotik etortze egunak asko influentziatzea gaitu, eta askotan fiatzea pertsona batetaz, eta itxutxuan fidatzen gara, ez? Nire ustez, nik izango nuke, eta bain izatean joan igual oso obvioa da, baina kriterio propio bat desarrollatu alizatea, eta ondo informatu alizatea, eta ez dakit, iritzi desberdina bilatzea, eta gero ez da zailagoa da, txat GPT-ekin itzengo dugu. Osea, tendentzia da, pertsona batengan konfiatuko dut, bai, txat GPT-engan konfiatuko dut, kontuz, hor datorren informazio manipulazioa izan daiteke kristona, eta Microsoftek erosi bali mau txat GPT zerbait egatik da, eta kopilot bali mauka ere bai, eta nekin esan egitena da, behintzat atento emar deula, ez daigula ez pasako, ordenadore erabiltzez utziko dugu, eta ateako gara paseatzea mobili gabe, listo, ez dakit igual, ez dut uste, ez dakit tolosatik alegia biden bide gorrin, zerbait oso grabea pasako zegunik, ez? Askotan, aitzaki bezala erabiltze dola, mugikorra mangoet bazpare, orduan, ez dakit,
oso zaila daudena, zera oso azkar dijoa. Eta Elordi hor, aipatu duzu lehen, nolabait ere mesfidantza, ez? Teknologia berriak, horlako ateratzen diren baliabide berri hauei inguruan mesfidantza sortzen dela, horrelako tresnak garatzen dituzten enpresek ze teknika edo nola lortzen dute hauek gizarteratzea, da sozializatzea edo humanizatzea nolabait ere, mesfidantza hori edo eskonfiantza hori, horri nolabait ere eman behar zaio guelta. Nik esango nuke hori dela horrelako nahasketa bat, batetik zer ikusten dugun prensan eta nola jasotzen ditugun informazio horiek. Beste batetik, askotan ez ditugu, ikuste diteu, zerbait magikoa izango balia bezala eta ez erreminta batzuk bezala. Beti izateu, inteligentzia artifizialak guri nolabait reemplazatuko gaitu. Hori pelikuletan pasatu da oraingoz, ez gure munduan. Orduan, erremintak oso onak dira eta, nik inguruan lan egiten deten mundu horretan behintzat, adimen artifiziala ez da horrelako gauzetarako aplikatzen baizik eta egunerokotasuna errezagoa egiteko edo zerbitzu konkretu batzuk eskaini alizateko. Orduan, ez dakit Apple Pay daukezuen zuek, baina rekonozimentu fazial bitartez ordaindu alizatea, igual batzuentzako askoz komodoa da, behatz bat jartzea baino, edo kodigo bat sartu behar baino, edo ez dakit horrelako algoritmak ondo etortzen dira, edo ChatGPT, nik nire tesirakore gauza batzuk esaten dio, ChatGPT, zuten du jazu dago, ez muzik ustezu ondo da hola. Eta erantzun iteit, nik uste nahiko ondo da hola esplikatuta. Goratu, hau dena, distantzia semantikoen arteko metodo probabilistikoa dela. Bakit super potoloa dela esan detena, bai. Esaldi guapa da. Distantzia semantikoen arteko metodo probabilistikoa. Eta igual, oain ez dizut beste bat. Baina, helburua da azkenean, eta beste batean nahi badezu ontazte bai itzengo dugu, ChatGPT edo horrelako gauzak azkenean, beraien artean horrelako distantzia numerikoak erabiltzen dituzte eta gauza probabilistikoak. Gauza zaila egiten dituzte, baina hori izaten jarraitze dute. Orduan, esan nahi ditena, erremintak diala, jendeantzako, ez, intentzionalia berez, enpresak, edo, enpresan kontra ez dena ikun. Esan nahi ditena, pertsona batzuk, interes konkretu batzukin, gauza batzukin nahi dituztela, eta askotan, izaten da, konsumismo hori fomentatu nahi izatea. Baina guri ematen digun sensazioa da, zelatatzen nahi dira guri denbora guztian, guri grabatzen nahi die, kontu zehargazki bidaltzen dituzun, nola difundituzun, sare sozialak, kriston zaborpila hogate, eta askotan, nik notatzen, Twitteria sartzen naiz eta ikusten dut, una inteligentzia artifizial que ha hecho ez dakit zer, eta esatzu, beste proba bat indezu ChatGPTekin, altxatuko garenak, teko zutxalo, eta baiet, super ondo da, hola, nahikoa, tio. Nekatu iteo ya pixkat. Begira ze lortu eten, begira ze lortu eten. Joder, tío. Ibili. Ez dakite, ni, esatizuete, solako sensazio personal bada, baina egunero lako gauzak ikusi behar izateak nolabait atzeraka botatzeit. Zesaten dago, ez da benetako realidad, ez tezu irakurriz eta paper bat, ez dakizu nolai joan. Orduan, ez dakit. Egia da, nahi nolabait, horrelako benefizio bat ematen dela, adimen artifizialetaz hitz egiten jarraitzea jendek, oaindik izaten jarretuko, horrelako gai interesante bat ez, baina ikuste eta herramienta bezala oso nodala. Baina kontu zible behar deula, ze pertsona beha, eta sentitu ite deu. Eta makinak ez du sentitu beharrik, operazionala dira, orduan, helburu konkretu batzuk lortzeko, intentzio batzuk, gauza batzuk lortu nire ondo, legala da bitarten, bale, baina egia da, ontaz de baitzen, Europa ja bere legeik ezartzen nahi dela, ze kontu zibile behar dalako gauzekin, datuak eta nola egiten dien, datuak eta nola anonimizatzen dien, nola erabiltzen dien modelo neuronaloiek hackeatu daitez, porgein beste meloi bat iriki da, orduan, bide luzia dauke honek. Pentsatet lana eukikotela. Nik hori aipatu nahi nuen, beldurra aipatu dugu, esan dugu ez, euskeraz jartzen balin baduzu adimen artifiziala eta beldurra, dagoeneko ja 7.000-tik erantzun edo emaitzatik gora ematen dituela bilatzaileak, nik beldurra une batean sentitu dut azkeneko 2 astetan eta ez da lanarengatik. Ikusi nuen aplikazio bat, aplikazio baten iragarkia zen, ez? Eta esaten zuen, aplikazio bidez hau egin dezakezu. Eta zen, bideo pornografiko bat hartu, eta aktorearen aurpegia ordezkatu zuten Emma Watson aktorearen aurpegiarekin. Eta orduan, Emma Watson ari zen, berak kamararen aurrean egin ez duen zerbait egiten. Eta beldurra sentitu nuen,
iruditzen zait dala emakumeen aurkako beste jazarpen modu bat. Bai. Eta horrek beldurtu ninduen ez dagoelako legediarik horren aurka momentu honetan. Ez, eta egia da. Eta nahikoa txarla eman ditut, ez kasu honetan, baizik eta deepfakean inguruan, hau da, nolabait norbait suplantatu alizatea iruditartez. Hau ez ja ilegala da. Zaila detektatzea zein izan da, baina goiru izaten dezun bezala azkenean extortzio bat itea da. Osea, delitua da. Berriro bueltatzea konturatzea igual irudiak ikusten dituen interneten, kostiente izan bargeala, igual ez dira legiazkoak, baina batzutan jendek ikusi nahi ditu ez dauden gauzak. Horren interesatzea, konpartitzea, edo morboa generatzen du, orduan badakizu propagazio velozitateango dela. Bera garaian ustez, ja itzen edula beste irrati baten, nola... Adarrak jarri dizkiguzu? Baina aspaldi. Kolaboratzea izan baina. De hecho, Lola Floreseko kreadorekin nintzen. Eta esatezan, igual beste gauza batzuk neurtu behar dila sare sozialetan. Adibidez, propagazioa abiadura, zerbait birala egiten denean, tenditu behar du, zerbait kezurra izan daitekeela, eta ondo analizatu behar dutela informazio hori, eta diren horrek funte guzti horiek ondo analizatu behar direla, eta ez dela bakarrik irudia tekstuan, undia etorren, zenek egin duen, eta beti zailagoa, azkenean horrako sensazio bat ematen dizu, dela, zuzara lapurra, eta polizia atzetik doa. Lapurra beti aurretik doa, eta beti gaude sensazio horrekin. Orduan, nik uste dut, iritsiko da puntu bat, nun, ja, ez deun ezer sinistuko. Ze irudia beak galduko importantzia guztioi leheno ematezion kredibilidadea bezala, bai? Ze oraingoz, gai geha, askotan, ematen dituten txarla guztia beten esplikatzeko, nik esate baizut zertan fijatu esango zu, bida, bai, egia, hau deepfake bada, ez dakit, horrelako pestaño, ez bali mau ezarriten, edo asko ite bali maitu, edo aurpegiko hitzalak desberdina bali madie, edo ez bali maitu giro oso bruskoak iten, ze hori oso erreixa da detektatzeko, ez dakit background edo atzeko pareta eta pertsonaren arteko kontraste oso ondo balima da, eta horrelako trukillo txikia kontrolatzeko fake bat izan daitekela. Eta gero, zentzu asko ez balima dauka, igual fake bada, eta igual ez ezer gertatzen. Baina kontu zibre behar dugu, eta hau beren garaien ja 2000 eta mazazpitik dago, eta hor jarraitzeko eta burrukatu behar da. Hor de bai, artikulo pila da, eta nahi bazu beste baten itzingo deu, nola saiatzen nahi dien hau dena detektatzen, ze azkenen sintetikoki generatutako irudi bada, orduan desprobabilistikoko metodo bat erabilita horren kontra joan zaitezke, eta ez du nahi gehiagi luzatu honekin, baina egia da, lortu daitekela de bai, ez? Lasaiago geratzen nahi zorduan. Bareak badu ezin egon bat Ertzean bizi nahi Hor badago beste zerbait, ez? Lehen aipatzen genuen, ez, gure datuak eta gure pribatutasuna, eta askotan, ez dakit, telefonotik zelatatu egiten gaituztela, gure esaten duguna entzun egiten dutela, akaso horrek gutxiago beldurtzen gaitu, guk lehen aipatzen genuen, ez? Gu dugun burutazio bat irudikatu litekela, dugun pentsakera bat, eta hori, akaso niri berdin zait, ez dakit, Google edo dana delakoa nire, oaren zer esaten ari nahi entzuteak, baina ni pentsatzen ari zenako jurik ikusiko balu horre bai ez ditela grazierik egiten. Akaso horrek gehiago larritzen gaitu, Unai? Nik esan bai, ez, naiz konsideratzen psikologo bat, baina nik uste pizka konpartitzen dutela, ez? Askotan, gure pentsamenduekin edo gu gizaki egiten gaituzten atributo horiek jokoan balima daude, asko beldurten ni lehenengoa. Orduan, ez dakit bai, nik esango nuke bai, ez. Osea, oso erreza dela horlako gauzetan eroitzea, eta azkenen honek ez ditu kulpatu nahi Osakako unibertsitateko, baina horlako gauzak azkenean oso dedikatu dira, eta zein ibarria, eta ez dakit. Nik izango nuke jendeai, ez dago biazik nahi. Esan nahi, makinak ez du ez zertan pentsatu beharrik. Ez dute amigdalaik behaik, ez daukaten neokortex bat, hemen esplikatzen da bezala. Osea, dia gauza operazionalak matematikoki modelatzen dituztela problemak eta soluzio batzuk eman zituztela. Eta punto, horrela ikuste baiteu, igual ez du hainbeste beldurra eukiko, baina ez bai dute, adimen artifiziala gure ametsak irakurriko ditu zertarako. Zesan nahi, igual nahi bali mazu horrelako psikoanalizi bat egin, persona batena, kristuan arazoa dauzkela eta erreparazio
terapia bat egin nahi beduzu, bagian ondo etorriko zeizu, baina ze merkatu dauka horrek. Dakite goren txainiz, altuan pentsatzen, Duan, ez dakit, bai ondo, hola, multimodalitatea, zoragarria da. Baina, mesedez, gauzak dia bezala. Artikulo bada, respeto guztiak Osakako unibertsitateari, oso ondo, baina, kontuz. Horixe... Ez, ni bildurtzen hau, baina gero nola, berehala galdu egiten naizen, ez daukat benetan, benetakotasun hori edo zenbaterainokoa den neurtzeko... Zenbat aldatuko durek zure bizitza. Hori da, eta oraingoz nola, ez daukadan, hori neurtzeko parametrorik edo aldagairik, beldurtzen hau, baina puntu bateraino zekeroia galdu egiten naiz. Nik ulertzen dut, eta badakit, azkenean, gure azkeneko beldurra, eta hoia refleksiba da, nolabait, aber gure garuna irakurriko duten, ez? Hori da. Sensazio hori, irakurriko dute gure garuna? Ez dakit. Baina, nik uste ilegala izan beharko lukela, gutxienez. Eta orduan, ez dakit, hori behintzat ilegala izan beharko luke, seguro, eta, mikrotxifak edo sartzeko esate behizue, nik pasatu bingo. Giroen pixkat, bakitoke kuñao bat hartzen nahi dela, konversazio guztia, baina egia da, garuna irakurriko gaituzten beldur hori erreala dela. Bueno, nahiko garbi geratu zaigu, Unai, beldurtuko gara, baina neurrian, tamainan, eta jarraituko dugu ikusten, Osakako unibertsitatekoak edo Ottawakoak edo Bilbokoak, ze esaten diguten, eta adi jarraituko dugu. Eta eskertzea besterik ez, Unai? Eskerrik asko azaltzeagatik hain ondo gure jarrera semantiko proportzional harreman du guzti hauek. Sartu keywordrak bata beste atzetik eta beti ondo enkajatzeko. Vale, perfecto. IoT sartu, adimen artifiziala, FMI, sartu hola, eta denak ondo enkajatzeko. Multimodalitatea. Adibidez, gaitasun komutatzen dela. Niri gaur garbi geratu zeidana da, bizitza nahiko estuesun jartzen dizkigula, apartetakoetan preokupatzen hasteko. Eskerrik asko Unai eta hurrengora arte. Egongo gara. Ondo izan. Agur. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Attention, please, Beñat Iturrioz hasi delako ja gauza radiofonikoak egiten. Ordu momentu honetan, oinetakoak ondo ditu, galtzerdiak ere bai, hankautxi dago eta komuneko... Egia da, nik gomendatzen zaituzte eta jartzea hankutxiz, programa hankutxikin marra. Areto honetan moketa, egon dezakitzatik ekarrizun izti moketa, doblea moketaren gainean jartzeko. Nekilako, baina orain da, doble moketa. Hankautxi jarriko gara. Moketa batek beste moketa anulatzen du, eh? Bueno, garbi geratu da ze pelikula zari garen? Gaur, Bilintzen, Die Hard. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Alban bizi, uretan bizi. Alban bizi, uretan bizi. Ilargiaren indarrarekin dantzatzen. Sartu gara irratsaioaren azken txampan, eguneko azken txampan, eta historio bitxi bat kontatu nahi dizuet. Julen, June, ados zaudete? Oski. Vale. Duela 2 urte, 2021ko martxoan, Budimir Budasobat izeneko igerilari kroaziarrak munduko Guinness marka berri bat lortu zuen. 24 minutu terdi egon zen urazpian.
24 minutu terdi. Arnasik hartu gabe. Apnea estatikoaren modalitate berezi batean, hasieran hartu ziten 10 minutu zaizea hartu eta bueno, arnasa hartu eta gero 24 minutu eta 33 segundu egoteko urrazpian Zagrebeko igerileku batean. Urazpian hainbeste minutu zirautea ez da txantxetako kontua. Asko entrenatu behar da. Laguntza asko behar da eta pertsona asko hartzen dute parte bakarrak marka guztiak hausteko. Urarekin zerikusia duten beste mundu mailako errekorrak edo markak bilatzen hasi ezkero, badakizu etxetik oso gertu daukagula bat. Bai? Bai. Zimasu, Donostiako nazioarteko itsaspeko zinema zikloa, mundu osoan, mundu mailan luzaroan ospatu den itsaspeko zinema jaialdia da. Hori bai dela marka guztiak haustea. 24 minutu urazpien egote baino zailagoa. Bai. Horrelako balentria lortzeko pertsona asko behar dira baita ere. Eta horietako bat da Asier Olano, Realeko urpeko jardueren ataleko lehendakaria. Eta gurera gonbidatu dugu gaurkoan. Arratsaldeon, Asier. Bai, kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. 24 minutu eta 33 segundu urazpian gehiegitxo agian, ezta? Bai, ni saiatu eta minutu terdi. Pasatzen besteik ez. Bueno, ez da gutxi. Ez da gutxi, ez da. Bueno, teknikak izatea eta jende horiek jogan da ibiltzeia. Eta bueno, teknika bereziak izaten dira hor, bueno, arnasketa bereziak egiteko, eta hor, urrazpien egoteko, baina 24 minutu pisatu. Ez hor gauz asko nastuko dira, ez? Asier alde batetik izango da, gaitasuna izatea, arnasari usteko gaitasuna izatea, baina gero kontrol mental ikaragarria beharko da. Bestela ezinezkoa da. Eta hor egon hori, bueno, ez dakit, 24 minutuan gaina, gorputzan temperatura asko jaisten da, eta, bueno, ez dakit, ze baldintzatan nahi duten, ez? Oaintzun proba hori, baina, bueno, ura pixkat presoa baldin badago, pentsatzet ere arrisku puntu hori edukiko dula, no? Asteburu honetan egin dute Euskadiko apnea txapelketa eta 3. urtez jarraian Garikoitz 65 irabazi du eta pasaden edizioan elkarrizketatu genuen eta esan zigun 4. minututik aurrera ez duzula ezer sentitzen. Baina 4 minutu aguantatu behar. Ez duzula ezer sentitzen. Ez. Anestesiaron bat edo. Hori da. Ni hone inteligentzia artifiziala baino beldur gehiago gometa ere zaitago, ja. Bueno, baina esan bezala marka guztiak hautsi dituena Zimasub jaialdia izan da, hainbeste urtez jarraian, hainbeste edizio, badira 58 urte jaialdia sortu zenetik, 1900 eta 1975 entzun dugu Realeko urpekariak izan direla, hau sortzeko ideia aukizutenak, baina nolako izan zen hasiera hori? Bueno, ni ez negon, porque, claro, ni bi urte nauzken ordu, eta, bueno, jasan, bueno, kuriosidad handia da, bueno, marka hortaz gainera, beste marka bate badaukagu, zeba, futbol talde bezala Errealak da munduan daukan, bueno, sekzio bakarra, urpeko sekzio bakarra. Ara? Hori ez genekigun da, lehengon, estatuko ediko baten da agertu ginean, berri hori, eta kuriosidade bezala azaldu ginean hor Madrid aldean, ez? Eta, bueno, sekzio hau, urpeko sekzioa, orain dela 60 urte sortu zen, eta handik gutxira, 12 urteta, taldeko kide batzuek erabaki zuen, hor Francisco Pizarro buru zegoela, erabaki zuten, Zimasub sortzea, eta urtero hasi ziren, gaur arte, eta gita esan, bueno, ez da lan makala, 48 urte segidan, urtero,
jaialdi hori antolatzea, ez? Gerturatu beldurrik gabe mikrofonora bezala ez zaitugu ondo entzuten, mugitu jarri eroso nahi duzun bezala uste dut goraka mugitu dezakezula, bada ez bada, ze oso interesgarria da entzuten ari garena eta ez genuke nahi entzuleak... Oitura falta. Ba, begira, beste marka bat, hori ez genekien. Nola esan dizu, dala talde bakarra duena... Bai, jende askok ez daki, baina errealak, futbolaz aparte, badauzka sekzio ezberdinak, esku pelota, hokeia, atletismoa eta urpekaritza. Eta urpekaritzan, bueno, 60 urte ja da ez. Eta oso, bueno, kuriosi bezala. Urpekaritzan murgilduko garagu, murgildu. Bai, beharko, urpekaritzan murgildu bestela. Apropos esan da, hemen aipatu dugu ez, ibilbide luzea, oparoa, 240 edizio baino gehiago, Gipuzkoan, Euskal Herri mailan, baina baitere Italian, Frantzian eta Turkian adibidez. Bai. Nola zabaltzen da horrelako jaialdi bat? Hasten da jaialdi bat Donostian eta pixkanaka? Bai, pixkanaka zabaltzen dijoa eta azken batean formatu beresi batekin, ez? 3 eguneko formatu bat izaten dugu eta hor labur metraiak eta dokumentalekin osatzen ditugu ekitaldi horiek. Eta, bueno, behin Donostian izaten da ardatza, ez? Azaro aldean ospatzen dugu, esan dezagun, txapelketa, nun 80 herrialde baino gehiagotatik ekartzen dizkigute lanak, eta hor, txapelketa sortzen da, eta garaileak eta azaltzen dira. Behin Donostiko ekitaldia itxita, egiten duguna da herriz herri zabaltzen joan. Eta herriz herri zabaltzen esan duzu, Hondarribian datozen egunetan, martxoaren 23, 24 eta 25, arratsaldeko 7etan, 26 film labur eta 4 dokumental eskainiko dituzue. Doan, planeta osoko itxaspeko paradixotara eramateko, bidaiatzeko. Bai, bira, urtarrilean egon gehi Irunen, otsailean Zarautzen, otsailean ere Lasarten ibiltzen gera, Lasarten ere urtea dira egiten degula, eta martxoan orain, Deban eta Hondarribien. Horrek esan nahi du, Asier, badagoela, ez? Mugimendua edo interesa, edo ez dakit nola deitu. Ez dakit jaialdia urteaktan zer mugitu ala, beti egoitza berdintxoak geldialdi berdinak egiten dituzuen, edo herri gehiago animatzen diren, edo... Bai, geroz da herri gehiago interesatzen dira, zeba... itxasoarekin da egiten ari geran esan dezagun desastre hori ez, pixka bat bertara ekartzeko lan hori. Orduan, udaletxe asko daude interesaturik, Tolosara ere etortzekoa gera, eta hor 3 ardatze lantzen ditugu. Bata izaten da filmen proiekzioak, nun eta kalitatea egia da, oain oituta gaude telebista txikitan da ikuste, eta asko eskertzen du jendiak horrelako pantalla hunditan pelikulak eta ikustea ez. Eta gero beste ardatz oso politia izaten da txikizikloak ikastetxeekin. Eta horre egiten duguna da, umeekin landu, eta umei pixka bat sensibilizatu arazi, erakusten zer ari gehan egiten animaliekin, inguru giroarekin, eta bar. Sentsibilizazioa aipatu duzu, Asier, eta hor, alde batetik, natura erakusten den aldetik irudi ikusgarriak izateko modua dago, pelikula horietan ez, eta hori, mendiko pelikuletan ere ikusi izan dugu ez, garai batean dena zen, ez dakit nolabait esateko eski jeitsiera izugarriak, edo, baina urteek aurrera eginala, eta industria hori garatzen joan den neurrian, bai mendian eta akaso horregatik aldetzen dizut, zuenean ere
istorioak dira gehiago kontatzen direnak, izan ingurumenaren aipatzen zenuen egiten ari garen desastroren inguruan, ez dakit zer nolako dokumentalak, filmak izaten diren, gehiago diren irudietan oinarrituak edo historiak eta baloreak transmititzen dituztenak. Historiak eta balore asko ere transmititzen dira, ez? Oain adibidez, oaingo gaia marrazon ingurun jorratuta dago. Ez, marrazokin itxen ari geana izugarria da. Urtean 1 milioi inguru marrazo hiltzen ditugu beraien hegalak mostutzeko. Eta badago, sortu egin dute arrantzaera bat, aleteo deitzen diote, eta arrantzaera hori da izugarria, ez? Marrazoak bizirik barkuan sartu, hegalak mostu, eta gero berriz bizirik itsasora botatzen dituzte, ez? Eta horrelako filmak ere badaude izugarria, no? Izugarria da. Eta kurioside bezala, beti Asia aldera begiratzen dugu, baina Espainia da munduan 3. Produzitzailea marrazoen hegalan inguruan. Europan lehenengoa, zoritxarrez, eta munduan 3. Horik markak, baita beste markak austea, baina zoritxarrez. Gauza bek esan berra daude, ez? Esan berra daude, izugarria da, no? Bideoietan da, dokumentaloietan ikustea posible da, ez? Nola arrantzatzen duten, eta nola, bi hegalangatik, marrazo bat hiltzen dute, ez? Beti entzun izan dugu, ez? Euskal Herria badela itsasoari begira bizi den lurralde bat, baina atzean utzi genituen, ez? Balearen arrantza eta ez dakit herri guzti bat sareak egiten bizi zen garai horietarakoa. Egia da itsasoari begira bizi garela edo agian itsasoari bizkarra eman da azken aldian? Nik uste denetik darola, ez? Errespetu handia diogu guk, nik uste, kulturalki ere itsasoari, baino egia da gauza asko ondik kontrolatzeke daudela eta horrelako gauzak neurtu behar direla ondik, ez? Horregatik agian jaialdiak jakin dugu, pelikulak eskaintzaz gain eta txikizikloa ere aipatu duzu, egiten dituzuela garbiketak, itsasoaren garbiketak. Nolako izaten da hori? Edonor joan daiteke edo ez profesionalentzako zerbait da? Edonor baldin eta alba dezu urpekatu edo buzeatu, ez? Baina berez, gu berez bolontrasagea eta horre ere ibiltzen gera, ez? Udaletxearekin hitz egin eta gero egiten ditugu horrelako itsasazpi garbiketak. Beti gure neurrietan noski, ez? Baina gu berez gure sekzioan 187 lagun gea, eta egiten ditugu horrelako gaudak edo, ez? Geratu eta baitzeko. 187 kide aipatu dituzu, Asier? 187 kide gea, bai. Ez dakit, horrela entzunda zenbaki potoloa dirudi, afizioa badagoenaren seinale? Bai, badago afizioa. Gu gainera, txapelketatan ibiltzen gera, ez da klub pribatu bat, eta txapelketa horietan badauzkagu argazkilari oso onak, bideolari oso onak ere, eta urpeko arrantzan ere ibiltzen direnak. Eta irudi ikusgarriak eta bideolari izan duzu, sekulako irudiak aterako dira. Bai, izugarriak. Oso estatu mailan bideo eta argazkitan 3., 4. postun gehatu ginean lehen urtean, eta ni neronek, oin dela 5 urte hasi nintzen urpekaritzan, eta sartu eta uste nundana, berde kolorekoa zela, eta ilun txamarra, eta bapatean argila piztu eta kolorezko mundu bat agertzen da. Itsasoa gustatzen zaizuen hori, bintzat, nik gomendatzen dizuet haize hartuta edo haize hartu gabe urperatzea. Haize hartuta beste esperientzi bada,
Zeba hor, ez dakit, ingrabidez edo estatu horretan esartzen zera eta urratzpin arna sartzea oso gauz politia da. Eta gero hasier baita ere itxaspean irudiak hartzeko eta hori zinemagintzan orokorren ere aipatzen da, ez? Garai batean oso jende gutxik izango zuen material hori, grabaketa eta material hori lortzeko aukera, baina azken urteetan teknologiak, baliabideak asko zabaldu dira, nolabait ere demokratizatu eginda, eta jende gehiagoren esku edo, ez dugu esako, kasi edonoren esku, baina gaur egun itxaspean ibiltzeko material txukuna lortzea denon eskura edo egon liteke. Erabat. Adibidez David, Zimazubeko zuzendariak, hau GoPro batekin ibiltzen da. Eta GoPro batekin estatura Espainiako txapelketara junda, eta oso lan hona egin du, ez? Horrela da, GoPro bat erosi eta altzera sartu, eta bideo eta lan oso politiak egin. Entzulei esango diegu, datozen egunetan aukera izango dutela disfrutatzeko jaialdiaz, bai Hondarribin eta baita Deban ere, eta animatu daitezela, ez da? Bai, nik uste dut erakargarria behintzat gutxi-gutxinean badela, eta entzuten gaituzten hoi, gonbita luzatuko dien. Da, bain negua pasata gero, ura ja epeltzen dijoa. Hori da. Eta horrek laguntzen du. Dari gabe. Eskerrik asko hasier etortzeagatik eta erakusteagatik, agian ezaguna egiten zaigun, ezaguna egiten zaigun mundu hau. Zuei ere, tarte hau guri emategatik. Aurrera jarraitu behar dugu, azken minutuak geratzen zaizkigu besterik ez. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Attention please, Beñat Iturrioz hasi delako gauza radiofonikoak egiten. Ordu momentu honetan oinetakoak kendu ditu, galtzerdiak ere bai, hankautsi dago eta komuneko... Egia da, nik gomendatzen zaituzte eta jartzea hankutsi, programa hankutsik imar da. Areto honetan moketa egon dezakitzatik ekarri zuen izti moketa, doblea moketaren gainean jartzeko. Ez nekilako, baina orain da, doble moketa. Hankautsi jarriko gara. Moketa batek beste moketa anulatzen du, ez? Bueno, garbi geratu da ze pelikula zari garen? Gaur, Bilintzen, Die Hard. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Acariciaba el viento de poniente, te llevó a la arena bañada en salitre, te acariciaba un marinero en tierra, pero esta vez no era yo. Te conocí en Conil de la Frontera, nunca es primavera donde tú creciste. Sigues teniendo carita de pena, pero no me mires con tus ojos tristes. Bañada en salitre, flota en la memoria de los días grises. Fumo en la ventana, veo tu silueta sobre el arrecife. 2 minutu eskaz geratzen dira arratsaldeko 6etarako eta Kike Gonzalezen salitre abesti honetxekin emango diogu amaiera gaurko bigarren kafeari, June Romatet, eskerrik asko, datozen egunetan ere izango dugu elkarren berri. Bai, hemendik ibiliko naiz. Eta zuei entzule, biharko gonbitea luzatuz, bihar arratsaldeko 4:00 hementxe Naiz Irratian bigarren kafea izango duzue. Probetxatu arratsaldea. Bañada en salitre, flota en la memoria de los días grises. Fumo en la ventana, veo tu silueta sobre el arrecife.
dices. Oh, oh. Fumo en la ventana, veo tu silueta sobre el arrecife. Y ahora tendré que salir a buscarme alguien que me... Keep calm and bigarren kafea.